Kutxabank da euskal hiru kutxen ondorengoa. Hortaz, gure ibilbidea oso luzea izan da, zenbait momentu eta zenbait mugarri. Lehenengoa, lankide euskaldunak edo elebidunak kontratatzen hasi ginenekoa, orain dela urte pila. Horren ondorioz, ja, lan politika bat ezarri eta abian ipini genuen. Gaur egun esan dezakegu Hego Euskal Herrian 10 lankidetatik 7 euskaldunak direla. Banka kooperatiboa garen aldetik, gizartearekin eta pertsonekin gaude konprometituak, baita euskararekin ere. Kooperatibak hainbat ekimen bultzatuz, ekarpenak egiten dizkio gizarteari. Eta horietako asko euskararekin daude erlazionatuak. Rural Kutxa Euskal Autonomia Erkidegoan lanian hasi zanetikan pauso asko eman dira. Bezeroari dagokionez dana dao euskeraz eskuragarri. Sare sozialetan ere perfil bat atea da euskeraz bakarrikan publikatzen dana eta euskera bultzatzeko idea dakauna. Zerbitzu gehienak edo askok ematen ditugu ja euskaraz, bezeroek horrela eskatuta. Eta gero behin bulegoan sartzen direnean bezeroak ere gurekin euskaraz hitz egin dezakete eta gero harro gaude egin dugun lanarekin. 40 urte pasatu dira jada CaixaBank Euskal Autonomia Erkidegora heldu zala, eta denbora honetan proiektu eta ekimen desberdinak izan ditugu. Adibidez, hemen gaude Euskaraldian, korrikarekin ere bat egin dugu. Argi daukagu euskara kultura ondarea dela eta herritarren hizkuntza eskubideak bermatu behar direla. Hemen erakundearen erabakia izan behar da. Noiz erabili, ze hizkuntza eta norekin. Webgunean bi, folletoetan zenbat, bai? Bezeroekin makinetan zenbat, gutunak nola bidaliko ditugu. Aurreko bi ekitaldietan parte hartu genuen erakunde gisa. Balio izan zuen lankideon sentsibilizazioan eragiteko eta gure artean euskaraz gehiago egiteko. Bezeroen aurrean ageriago jartzeko euskaraz egiteko aukera ariguneak sortzeko eta euskarari buruz ere gehiago hitz egiteko erakundean. Oso esperientzia positiboak izan ziren, hedadura handikoak eta 500 lagunek baino gehiago parte hartu genuen. Batetik, banketxearen barruan euskararen hizkuntza izateko egiten ari ginen lanari ikusgarritasuna ematea. Bestetik esango nuke eszenatoki ireki bat, non bi aktorek, bai banketxeak eta bai bezeroak, beraien arteko eguneroko hartu-emana euskaraz egiteko edo azaltzeko gune bezala identifikatu ahal izatea. Behin ikasteko eta zera, gure mugak eta gure betebeharrak hobeto identifikatzeko baliagarri izan zaiguna. Beti errexena izaten da erderara jotzea. Orduan hor nik bai landuko nula eta lan bat ingo nun. Guri Euskaraldiak langileon artean elkartasun bat ekarri digu. Eta gero bezeroarekiko nik uste ekarri dula hizkuntza sustapen bat eta gehiago erabiltzeko joera. Formakuntza ere bai, uste dut ere garrantzitsua dela. Formakuntza ere euskaraz emateko aukera. Salto kualitatibo bat ematea. Herritarren harremana sendotu egin da, komunikazioak euskaraz hasi dira egiten. Pozik gaude geratzeko etorri direla uste dugulako. Edizio berriari begira, esango nuke erronka nagusiena izango litzatekeela ahalik eta bulego gehienak izatea erabilgune, erosotasunez eta normaltasunez langileen artean euskaraz egitea, eta erosotasun hori eta normaltasun hori bezeroei trasladatzea, azken finean litzateke Euskaraldiari esker, kalean sortu den dinamikaren luzapena izatea banketxea, bezeroa bertara datorrenean. Bi erronka nagusi bete nahi ditugu. Lehena, lankide gehiagok parte hartzea eta arigune gehiago martxan jartzea. Eta bigarrena, Euskaraldiaren ariketak, gero iraungo duen arrastoa uztea Laboral Kutxan. Ariguneak, zera, ez ihartzea izango litzateke gure erronka nagusia gaur egun. Orain euskara plan bat egiten ari gara, hausnarketa batzuk egiten ari gara, bai, entitate barruan da baita kanpoari begira ere, ildo batetik jarraitzeko eta proposamen batzuk lortzeko. Azkenean, euskera eta euskeraren kultura, babesteko eta aurrera eramateko argi daukagu denen ardura dala. Eta noski hona etorri garen, enpresa desberdinak, ez, hori gure ibilbide orrian eduki beharko genuke. Aipatu beharko genuke ere bai, merkatuan beste erakundeekin lehiakideak gerala. Baina euskara kontuetan, bidaideak eta elkarrekiko laguntzaileak gara. Hitzez ekiteko garaia. Euskaraldia.